Sektoreko hitzarmenaren negoziazioak bere horretan jarraitzen du eta bi aste hauetan ez da inolako mugimendurik egon Gipuzkoako erresidentzako mahai sektorialean. ELA sindikatutik patronala eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren jarrera salatu nahi ditugu. Adegi, Garen, Lares eta Matia 2020 patronalek 2017 eta 2018 soldaten izoztea plantatzen jarraitzen dute eta ez dute inolako urratsik ematen negoziaketan. Gipuzkoako Foru Aldundia zerbitzuaren zuzeneko arduraduna izanik ez da posizionatzen. ELAk mahaian gehiengo ordezkaritza izanik duela 2 urte aurkeztu zuen Gipuzkoako adinekoen egoitzetako, eguneko zentroetako eta pisu tutelatuetako langileen lan baldintzak hobetuko zituzten proposamena. Patronalen estrategia denbora pasatzen ustea izan da eta azkeneko mahai sektorialean eginiko proposamenak hutsaren hurrengoak izan dira. ELAtik argi daukagu zeintzuk diren gure minimoak. 2017 eta 2018rako soldata igoera jaso behar ditugu akordioak eta nola ez sektoreko hitzarmen hori enpresetan jasota geratu behar da. ELAk 2017ko urtarriletik darama honetan urratsak eman nahian, baina patronalak puntu berean jarraitzen du. Negoziazioaren egoera onartezintzat jotzen dugu ELAtik eta erantzun serioak eskatzen dizkiogu bai Aldundiari, baita patronalei ere behingoz aurrerapausoak eman ditzagun. Langileen aldarrikapen nagusienak, hobekuntza ekonomikoak, soldata igoerak, plusen igoerak, 20 minutuko atsedenaldi ordainduak, lanaldi normalizazioa, ratioen hobekuntza zerbitzuaren kalitatea bera bermatuz, norberaren zereginetarako egunak, gaixo egoteagatik penalizaziorik ez jasotzea, 60 urte gorako langileentzat erreztasunak, hobekuntza sozialak azken finean. Halaber, ezin dugu ahaztu gatazkonen erdigunean sektore feminizatu baten duintasuna dagoela. Oraindik ere, emakume eta gizonezkoen arteko soldata arrakala ezabatzeko bidea luzea da eta erakunde publikoek horretan urratsak eman nahi badituzte, orain da momentua. Bitartean, zaintza lanak erdigunera eramateko borrokan jarraituko dugu. Argudio guzti hauek direla medio, ELAtik langile kolektibo guztia grebara egitera animatzen dugu eta baita eskualde bakoitzean deitutako mobilizazioetan parte hartzera ere.